gizonak mundu honetan berdu ongi pentsatu lehenengo, hola enbeste zorakeria dezleial esan egingo, ala nola banengo zoronion emango, hau zan nire arrazoia Zarakozako alkateari fusil baten kargazoia. Hau erosteran indualarik topatu nuen birian Euskal Herriko aldiano bat, oso jatorra girian. Ni ez naizin birian, hoiek nola bizidian, ez behintzat paradizuan. Pozgarritxo bat aurkitu nuan, orduko pasadizuan. Galdito nion nungua zanda haren herria zornotza, lurralde horrek ikusi zuan nire itamen jaiotza. Pozikenen bihotza, ez dut zergatik lotza. Zenidiak ditudala, mutilegok irazalako nire guzu naturala. Ezaguera zelebratzeko topagenduan taberna, Nafarroako ardo gorria, Gipuzkoako lanperna, nun zegoen galerna argitzeko linterna. Atera ginen ordirik, trenbide eura gilditutzeko esan bandera gorririk. Nire lenguzu maitagarria, esan hain mutil ergela, zakarragua izan da beti udazkenian orbela. Nola zabitzorrela, Bilbotik zetorrela, idibiak arriatzen, Zarakozara gurdiaretan, gatz zuria karriatzen.